Eta pilotan, binakako txapelketako aste erabakigarrian gaur material apartatu dute, larunbatean Labriten arituko diren bi bikoteek. Irujok eta Zabaletak eta Berasaluzek eta Albizuk. Konforme, lau pilotariak. Ikusmin handia hirugarren eta azken jardunaldiaren atarian, zaleen artean ikusmina eta hainbat protagonistaren artean urduritasun puntua. Bueno, esan pixkate nervioso beban hau apur bat, ez? Izan ere bere lehen final handia jokatuko luke Pablo Berasaluzek datorren larunbatean Labriten irabazi ezkero. Paso batera daukagu eta beste alde batera be urrin egiten da eta bueno. Finala gertuago dute alere Irujo eta Zabaletak. 10 tantora injustu. Ezen dira ordea lasai irten, badute eta aurten bertan eskarmentua. Jolastu genuen hor Titinta Merinon kontra, atera ginen igual pixka lasaiago eta gero kostatu zitzaigun ez partidu irabaztea. Berasaluze eta Albizuren kontra Ibarren ere alaxe gertatu zitzaien. Asegartzekoi berriz konfidantza eman die Olaizola eta Zabalaren kontrako garaipenak. Lehengokok asko lagunduko dio bioi, pareja osatza lortu genuen, larunbat honetan partidu bat egin duen. Bi bikoteek ere aurkitu dute nahi zuten asaskian. Beraz, pilota aukeraketa lasaia izan da gaurkoa.